suarrak, mendebaldetik biltzen du ilunabarrak, ta ilunabar hortatik zure irriparrak, argituko dizkigu egota iparrak. Otordoi prepatu bere, gaur ere plaza betedek. Gaur etxeok hemen danari baiarik emateko. Baina hau baino gehiago eta hauentzat baino gehiago ere egin diguk lehen. Segurazki etxeudek hiri eskerrak eman nahi dizkiaten asko, baina hemen daudenetatik askok, hemen gaudek segurazki eskerroiek emateatik. Izane, behin baino gehiagotan eta hamarkada lortu baidek, elkar ezin ikusi arren bat eta bestea mai berdin baten ondoan jartzea, mai berdin baten ondoan esertzea. Edotzein lokatzetan sartu eta lokatz horitan koherentziaz aritzea. Gai eta toki neketsuetan ere beti eredu izatea. Begira nola gabiltzan azken urte luzetan, 11 kontutan, hezkuntzan eta prezio berdinean egindek, enpresan, berdin zaik, elkarte txiki bat, edo mundu mailan izen eta ospea duen enpresa handi bateko langilei jaten ematea. Baina sukaldari ona izan naiz, baina gauza gehiago ere bai, lehen amunda itzan, irakasle itzan garaian, guretzako beti erramun izan naiz, emunda esan da ere bagenekian nortaz egituan, baina guretzat erramun izan naiz. Eta han izan dituan, belaunaldiz izan dituan ikasle asko, ondoren horietako asko, gurasore izan dituk eta haien seme alabaren ez da egit osaba, ationa edo oso gertuka behintzet ere izan naiz. Gu badiago etxean, kontatzen diagun anedota, putakeriren bat ere egin diuk, etxera iritsi eta alabak olentzero etxetxon ikusi dula trago hartzen, horitzak posible. Olentzero ez, haren laguntzaia zan, etzan olentzero, baina hori ere inbar izan genian. Edo semea errudiko errifak saltzen eta ari erosi eta atzetik zetozen beste 150 ere bai. Gaur, por cierto, faltan botagu sugarren. Nire ordizia errudiko lehenengo parte hori gutxien ezan taberna eskina lagun artean egin eta gero poteoan segitzeko. Ez ditek irabatzi baina dubilituk. Segurazki ikere lagundu deke horretan. Esan diat, hemen eskerrak emateko asko geudek, ez danak, baina asko behintzet bai. Asko daudenez eta asko dagonez esateko bi hitz bakarrik. Bizi osoan egin duan guzia herrigintza izan dek. Ire tokitik, paia bat prestatuz, bilera baten parte hartuz, udalean zinegotzi izanez, ire herrigintza hori dek, goizero, militantiki jantzi hauna. Eta beti oinarri baten azpian egin dek, eta noski gaur zorionez herritar asko gaude, leku askotatik etorritakoak, kolore askotakoak, baina ezin uko ingozio hau erakutsi dioan horri eta ire oinarritik. Eskerrik asko, Ramon, gaur askotan entzungo dek, eskerrik asko hori guztiagatik eta bide eman naizio hau, ire ibilbidearen oinarri eta auspoa izan duan Ezker Abertzaleko kide bati, Ezker Abertzale osoaren izenean ere agur hau luzatzeko. Eskerrik asko, Ramon. Herri Batasuneko zinegotzi, herriko komiteko kide urte luzetan, labeko ordezkari eskolan. Euskalgintzako presoen eta ieslarien eskubideen aldeko militantea. Horregatik gutako asko horreituko dugu militante konprometitu eta leial modua. Baina errapun dimentsio askotako gizona genuen. Horregatik beste askok horreituko dugu iparra egoak sustatzaile moduan, edo irakasle eduki genuenok, gugan utzi zuen arrastoagatik, txikienek olentzero moduan horretuko du. Eta gertuko lagunek eta gertuko familiak lagun maitagarri ordezka ezin modu.
Baina begiak izteko esango banizue, segurazki denok oroituko genuke edo irudikatuko genuke mantala jarrita. Patxadaz eta alaitasunez ertza astikte. Bintze baitzean nire ustez Erramunen bi bertute nagusienetakoak. Bizitzari aurre egiteko sosegua eta alaitasunez bizitza alaitasunez bizitzeko indarra. Bi birtute horiek guztioi kutsatzen eta transmititzen zizkigu. Eta horien arabera, horien jarraituz, bizi izan da azken atxea. Baina nola liteke halako dimentsioko gizonak oroitu behar izatea sukaldeko lan xumeengatik. Zain maite duzun kantak esaten du, kanta eta kontu leunetan ari dela kantaria, Euskal Herriak dituen arazoak dituenean, bizikidetza jokuan, Euskal Herriaren etorkizun arriskuan, Euskara agian galbidean. Nola liteke oroitzea Erramun sukaldeko kontu xumeengatik. Bada, erantzuna begibistakoa da. Erramunen sukalde lana batez ere lan politikoa izan delako. Lan politikoa hitz larriz, erabat hitz larriz. Erramunen sukalde lanak Euskal Herria egiten izugarrizko bultzada eman du. Aipa genitzake iparra egoa, aipa genezake itsasondoko lagunekin herri urratsean egindako otorduak, bertsolarien hainbat eta hainbat saioetan egindako lana, ordizia egiten ere lagundu du. Eta itsasondo, eta Segura, eta Zaldibia, eta Goierri. Milaka lagun elkartu ditu mahaiaren bueltan. Erramunen sukalde lanak herria egin du. Festa eta alaitasuna herritartu ditu. Harekin batera ospatutako bazkalondoak, kantuek, festek, herritarrok ahaldundu gaituzte. Herritarron beharretatik sortutako sukaldea izan da. Eta era berean, sukalde horrek eman dituen fruitu guztiak, modu batera edo bestera, beti herrira itzuli dira. Erramunen sukalde lanak ez du sekula inor bazterrean utzi. Guztiontzat eduki du su goxoa prest. Eta Erramunen sukalde lanak, berarentzat hain garrantzitsua den belaunaldien arteko harremanak, eta kuadrilla eta pentsamendu ezberdinen arteko jendeen harremanak sustatu ditu. Gainera, otordu horiek prestatzeko antolatutako lan taldeak eta festaz gozatzeko elkartutako jende sareak, festaz haratago lanak egiteko baliagarriak izan dira. Elkartasuna zabaltzeko, konpromisoetan guztiok saretzeko. Kantatzen duen herria ez dela inoiz hilko esan ohi dugu. Bada, modu berean esan dezakegu, mahai baten bueltan esertzen den herria ere ez dela inoiz hilko. Eta mahai horretako platerak prestatzen jarraitzen dugun bitartean, Erramun ere ez da gure artetik joango. Duela egun batzuk, Erramunek hortxe, Garinenean, kafe hartu zuen. Berian erosketa batzuk egin, eta lagunekin Martinezera joan zen. Barraren baztar batean, berriketa lasaian zegoen. Eta barraren beste aldean, erio, odolki mokadua jaten. Eriok keinu egin zion, beraren gana hurbiltze din. Baita Erramun gerturatu ere. Baina zer egiten duk hemen? Badakik laster ire bila joango naizela, beste munduan ere sukaldarion baten premian gaituketa, bota omen zion eriok. Eta Erramunek halaxe erantzun. Tira erio, nahi deanean etorri, ez diat bat ere beldurrik. Batzekiat, bizitzak eriotza duela zor. Baino ez espero ni etxeko zuloan sartuta egongo naizenik ire zain. Nik bizitza maiteriak, eta bizitzari zuku ateratzen saiatuko neok azkeneko momentura arte. Ez alduk
egoki ikusten ordea, eternitatea elkarrekin pasatu behar badiagu, aurretik elkar zertxoa gehiago ezagutu, eta ere nire platera probatzea. Erramunen sukaldari onaren ospea zeru lurretan hain zabaldua izanik, eta erio uste dugunaren kontra tripauntzi galanta izanik, baiezkoa erantzun omen zion. Gau hartako lehen otordua iristeko deseatzen. Eta hala, adostutakoa betez, hainbat egunez, erio Erramunen etxera joan da. Eta plater goxo hoietako baian ondoren, herrian zehar ibili omen dira kuadrilarekin batera. Eren egun ere, Erramun lagun artean zebilen konpainia ederraz disfrutatzen. Erio ere han inguruan zebilen nonbait. Eta Erramun buruari bueltaka, ea izango tezuen ari izkin egiteko modurik. Halako batean, sukalde lan hoietan lagun min izan duen, hoietako bati belarrira alaxe susurlatu omen zion. Aizan, ikusten du noren konpainian nabiden azken aldian. Gustora banabil ere, ez dinatarekin behin betiko hemendik joan, eta ez duen gandik urrunduta ibili nahi. Ez dinat zerutik gertuek izan nahi. Aukeran, hobe hankak lurrean, gogoa zeruan badinat ere. Halako eta halako tratu egin dinat eriorekin. Eta urte hauetan guztiotan, plater asko prestatu badizkinago ere, ez ditun infinitu. Eta noizbait, agortu egingo ditun. Eta orduan eriok, berarekin, eraman nahiko nau. Honako hau, eskatu nahi nizueke. Jarraitu zuek, nita zoroituta, eta nire omenez otorduak prestatzen. Ipar eta ego, ekialde eta mendebalde, ezker eta eskuin, herri gora eta herri bera, beti gora herria, erdigun eta ertz, gazte eta heldu, zuri eta beltz, hitz eta dantza, kantu eta kontu, maitasuna eta alaitasuna elkartu eta zabaldu. Horrela eginez gero, nire platerak ez dira sekula agortuko. Ekarri plateroien nire etxera, eta nire platerak ez dira sekula agortuko. Eta eriok ezin eramango nau behin betiko ahazturaren erreinura. Eta hau, ala batzan, ala ez batzan, sar dadila Erramunen pertzan, eta bizi dadila gure Erramun betiko Ordiziako plazan. Gar berduran paella egingo iagu. Arroza, piparrak eta hilarrak eta tomatea eta jarro ditzagun danak. Hori deketa. Vale. Bueno, hau martxan jarri dinagu eta oain ameketako koskor bat itea junberko diagu. Bueno, ba, a ver, zu bajun jarri eta joaten ginean amaiketako egitea. Trago bat hartu eta nahikoa, Eta lontzi batzuk hartu, zagardo eta ardo pizkate aterako dugu eta tragotxo bat preparatu. Bai, zagardoa edo ardoa, bai. Hala. Bueno, topa egingo dugu guztiok. A ver. Oizu, bueno, hori Carmen. Ya está. Bueno, topa Erramunen gatikan. Aupa! Eta Iparra egoaren izenean euri eta idoia dauzkagu gaur hemen. Duela 29 urte piztu genizkian gure sukaldeko osoak lehenengoz.
Hasiera hartan zu txiki hauan, baina hala ontzen ditu jakirik goxoenak, ezta? Hasieratik ikartu duen gure sukaldeko sua pizteko ardura. Piztekoa eta itzaltzen ez uztekoa. Bagenian errezeta, iparra egoa. Bagenian osagai nagusia, bihotza. Bihotza kiloka, baina ez zuan osagai bakarra. Ire bi eskuak joetake, zeinen beharrezko. Ireak eta baita beste hainbat laguntzailerenak ere. Eta han hasten zineten guztiok jira eta bira saltsa prestatzen. Lehenik, goxo-goxo, 100 gramo azukre. Gero, kipula mordoska bat txikitu malkoa dariola, sueztitzen jarri, haragia gehitu, dena martxa honean. Baina inor konturatzerako, 200 gramo pipermin gehitzen izkion saltxari. Benga, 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 moitu, moitu! Bai, azukrea bakarrik ez, pipermina ere gustuko guen saltxan. Eta orduan sukaldea zalapartaka, moitu area eta moitu honea. Piperraren zapore mina ordea, berehala leuntzen nuen saltxari oliba olio txorrotada bat gehituz. Esku batez, zartagiari eragin, eta beste eskuarekin, beste eskuan basoerdi bat, Arabar Errioxakoa noski. Eta orduan, bigarren gerra oilua, lasai, lasai! Eta errezeta amaitzeko, ozkailua ireki eta hango urdaiazpiko, hemengo tomate eta tomate ondoko nastu, eta boala, laguntzailentzako amaiketakoa ere prest. Eta gaztentzako lapiko bete garbantzu, eta helduxeagoentzako haragi gixatua patatekin, eta herri guztiarentzako paella saieskiarekin. Norbei sukaldera sartu eta ze martxa, galdetuz gero, 3. eta azken gerra oilua, denetan indartsuena. Geozta hobeto. Nola egiten nuen hori dena ordea? Iretokea seguraski, saltsa guztietako perexia izatearen grazia. Iraungitzen ez den perexia, baina espezie berriekin betiko saltsei ukitu berezia emateko prestegoena. Lekuko emateko gaizena eta horretarako belaunaldi gazteengan beti konfiantza izan duen perexia. Kea artean ere argia ikusten zuen suarteko ameslaria izan naiz. Amets egiten nuelako, baitzedoek oraindik bizi-bizirik gurea bezalako hainbat proiektu. Amets egiten eta agian batez ere amets eragiten nuelako. Makina bat ordu sartutakoa ez horiei forma ematen. Hemendik aurrera euskaldunok ospatzeko dugun leku goxo horretan, herri honi eta iparragoari hainbeste eman dioan leku horretako oroituko haugu, gure sukaldean. Eta seguraski kikula txikitzen ari garenean malkoren bat gehiago eroriko zaigun. Baina batez ere, Irribarrez oroituko haugu, Irribarrez ospatuko haugu. Gora kopak eta bi bai, Ramon. Dantzatzen duen herria ez dela hiltzen, kantatzen duen ere ez, kantu kontuekin hasi gaitu Ramon eta jarraitzeko kasi esatea oso gertuko norbaitek kantatuko haula gaur, zaila dek enbenia denak oso gertuko bai ditu, baina bazegok norbait zeo zer kantatu nahikenak gaur ere. Ikasketetan eskaxaetan sukaldean ze usaina bisiguaren pare ipintzen zenekin amuarraina naizta tarteka untxia salduz katuarekin engaina zugan zenuen doaina berdintzen zaila da baina berdintzen zaila da baina bizi guztia igaro dezu goxatuz gure mingaina eta ez gaitu ezertxok bete
irripare horrekaina, irripare horrekaina. Hitz egin diagu gauza asko izan naizela. Orain, lagun eta familia kide bat aritudek, baina askotan, bidean eta ibilbidean egiten dana, eta ematen dana zenbaten erakunekoa dan, ekintzek erakusten dute ez. Bada beste norbait, hemen egon nahizula eskatu diguna, hire ikasle hoi bat, hemen gehientsuenok danok ezpada ezagutuko dezutena, eta adierazten duna gaur bere presentziarekin, zenbaterainokoa izan naizen Ramon. Zatoz, Gorka. Arkumetxo bat eginda, aiaunitzen goierria. Ia erderaz eiketik, klaseak ikan etxean, eskarrik asko Ramon, begiak irekitzean. Ez diat inoiz haztuko, ire hizketa moldea. Danok paseatu gaituk, ire zaldi arroxean. Goierrik ez ikaztuko, parte hontako aldean. Dirdirka jarri haiz eta orain zeruan gainean. Dirdirka jarri haiz eta orain zeruan gainean. Begiak isten ditut guain, ta atzea beida gozo. Iketxeon lan guztioi, norbaitek hartu beharko. Guainek kate hauen diat, filosofia zeharo. Erein ta erein enbilen, plaza mukuru baitago. Bizkaiatik anasita, Lapurdibarren eraino, ordi zindana junto juk, egarrik garekelako, baso erdi bat hartuta, zerura begira nago. Baso erdi bat hartuta, zerura begira nago.
etxe ondokoak ere baditek zehozer esateko eta beraiei emango zio hitza. Saia behin naiz aguantatzen. Mikrofonon atjai da, denbora gehiagi laudorio jasotzen. Nahiago doia itzaldu eta beka. Nik espero dut, naiz da denboratxo bat beharko duen hortarako, laizter zure faltak eragiten ditun pena, baino asko zondiago sentitzea, zu gure bizitzaren parte izatearen zoriona. Ramon, Erramun, Amunda, Aita, Aiona, Senarra, Osaba, Anaia, Lagunona, Sukaldaria, Saltxeroa, Irakaslea, Abeslaria, Olentzero, Bidelaguna, beti laguntzeko prest, nola agurtu. Gero arte besterik ez dizugu esango, badakigulako gure artean jarraituko duzula beti, baina ze utxune handia utzi diguzun. Eskerrik asko eman dizugu guztiagatik. Eta, Iraiak esan duna. Naiz eta badakigun, denbora beharko dugula, espero dugula izter txikiago izatea, zu galdu izanaren tristura. Zu gure bizitzan parte izanak eragindako poza baino. Mila esker, hau guzti antolatzen ibilizareten guztioi. Gora Ramon! Unezko haitikoa, baino, nik hemen mundu guztie, olako egun baten plaza bete eta danak nehar, keba. Hori ez da berea, beste bere lagun batzuk hori alaitzen laguntzeko. Gaur ikusten nahitu geha azkenengo aldiz alako bat egin genunean bere lagun JJ-arek mikrofon honetatik kantari, gaurraren partea beste laguntzarekin egin beharkoek. Eskerrik asko. Baina jakin, sukalduan segituko dira herri guztua guan gabe. Biba el que